Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur selektibitateko bideo bat ikusiko dugu. Ariketa honetan 2023ko laugarren ariketa ikusiko dugu. Ariketa hauek oso sinpleak dira eta kalkula saiatu behar gara beti ariketa hauetan puntu guztiak lortzen. Horretarako, lehenengo kasuan, lambda 0 eskatzen digute. Horretarako, dakigunez, eguzkiaren abiadura izango da frekuentzia 0 bider lambda 0. Dakigunez, c 3 bider 10 ber minus 8 metro zati segundo ber minus bat dala. Kasu honetan, lambda 0 izango da abiadura zati frekuentzia 0 eta izango du lambda 7,6 bider 10 ber minus 7 metro izango da. Bigarren kasu honetan, esaten digutena da, n bat baldin bada, zein izango da lambda bat. Horretarako, lambda bat jakin behar dugu, dala abiadura eguzkiarena zati n bat bider f0. f0 da hasierako datua, eta izango duguna, izango da lambda 0 zati n bat. Beraz, lambda 0 dakigu hau dala, eta n bat ematen diguten datua. Beraz, datu hauek kalkulagailuan sartzen bada ditugu, izango dugu Beraz, hau izan da ariketa. Ikusi duzuenez, ariketa hauek oso motzak die eta saiatu behar gara beti ariketa mota hauetan puntu guztiak lortzen. Beraz, mi eskeriko esteagatik eta goratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.